Kaixo guztioi. Bideo honetan bi funtzio mugaturiko azalera kalkulatuko dugu integralen bitartez, baina oraingoan GeoGebra erabiliko dugu. Ariketa hau bera egin genuen eskuz. Bideoa daukazue hortik, beraz ikusiko dugu nola berdin egiten zaigun. Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza da, funtzioak sartu, zuzenean, isa karratu, ken lau isa. Hori da gure F, eta enterri emango diogu. Eta G da isa, ken 6. Enterri emango diogu. Eta ja, hor ditugu ja gure bi funtzioak. Guk nahi dugun azalera gogoratu dela bien artekoa da azalera hemen txikitxo hau. Hemen geratu zaigun azalera txikitxo hori. Orduan, hori egiteko zer egin behar genuen zein zen lehenengo pausoa. Lehenengo pausoa dira ebaki puntu hauek kalkulatzea. Horretarako sistema egiten genuen, eskuz egiten dugunean. Orain egingo duguna da, hemen ipini, ebaki, eta joango gara ebaki kurba bat, kurba bi, ona joan gaitezke. Ipiniko dugu F kurba, G, eta muturra eskatzen dizkigu, ipiniko diogu oso txikia den bat, adibidez -10, eta 10. Eta ja, enterri eman da, hori irtetzen zaizkigu bi puntuak. A puntua, isa bi i minus lau, bi minus lau, eta B puntua, iru minus iru. Isa iru, i minus iru. Eta orain ja, integrala kalkulatu dezakegu, azalera egingo dugu. Baina bi arazo ditugu. Guk ariketa hau nahi dugu orokortzea, hau da, gero edozein funtzio ipinita ere ondo irtetzea emaitza. Gogoratzen duzu integrala egiterakoan ipintzen ditugu isaren muturrak, ipintzen dugu integrala, hemen izango da bitik irura, eta gero joango da goiko funtzioa, kenbeko funtzioa. Baina batzuetan goikoa eta bekoa ez da F edo G izango orduan. Hau orokorrean egiteko honakoa egingo dugu, ipiniko dugu, gure azalera izango da berdin. Balio absolutua ipiniko dugu, eta horrela ja berdin zaigu F-ken G edo G-ken F egin beti positibo emango diguta. Orduan, A ipintzen dugu, eta ja hor balio absolutua daukagu. Taran ja integrala ipiniko dugu. Bueno, integrala ipini behar dugu artean, bale? Orduan, honi emango diogu integrala F funtzioa, G funtzioa, eta orain isatik isara, baina orokorrean egiteko ipiniko dugu isa A puntuarena, bale? Orduan edozein ebaki puntu izan da, ondo irtengo zaigu, eta isa B puntuarena. Eta ja, berdini eman da, irtetzen zaigu 0,167, hiru hamartar borobildu egin dute. Hau gogoratzen baduzu eta bestela begiratu, 1/6 irtetzen zen azalera bezala. Eta orain ja orduan ja badaukagu azalera. Bai? Egingo duguna da, idatziko dugu, hemendik, azalera, hemen aurreratua da joan, eta hor azalera topatu, eta ja hemen daukagu gure azalera. Orduan, orain zer gertatzen da aldatzen balin badut F eta G. Ondo irtengo da? Bueno, hemen adibidez, F-eri ipintzen balin badiogu, lau, ken isa berbi. Ja marrazten digu, eta G ipiniko dugu adibidez, isa gehi iru. Hor ja, orain gure azalera hau izango da, hemen gozati hau, eta hemen daukagu bere balioa. Eta eskuz egiten balin baduzue, ikusiko duzue ere ondo dagoela. Beste aukera ere da, eta egin genuen
oiza ardatzarekin egiten duen azalera. Hori egiteko ere oso erraza daukazue, G balioari, G funtzioari, 0 balioa emango diogu. Iza ardatza gogoratzen baldin baduzue delako I berdin 0. Eta orduan ja edukiko dugu, azalera hau izango zen, onaino, eta hemen daukagu azaleraren balioa. Beraz, honekin ja, edozein bi funtzio ipinita, baina orokorrean ondo irtengo zaigu. Zer gertatzen da, funtzioa 3 zatitan, edo 2 zatitan ebakitzen baldin bada, 3 puntutan. Bueno, hori ja zuek egin beharko duzue, oso erraza da, 2 azalera kalkulatu beharko dituzue eta gero batu. Hori ja zuei usten dizuet, ziurra alduzuela. Egiten baldin baduzue, bakizue, igo eta ikusiko dugu guztiok. Espero lagungarri izatea. Asko ikasi, gero arte, agur.